oso garrantzitsua da ingurua ezagutzea. Azken finean gure proposamena edo guk eskaintzen dugun abantailetariko bat da gure ingurua Euskal Herri maila asko ezagutzen dugula, bai industrialdetik, bai zerbitzuen aldetik. Eta nolabait, azken finean zure jabetzan konfiantzazko pertsona bat sartzearena horrek azken finean konfiantzazko gauza bat izango da, enpresa bat da, askorentzat seme-alaba modukoa izan egiteke, eta hor pertsona bat beti konfiantzazkoa eta beti ere helburu berdinak izanez, nolabait etorkizuna oparago izango ditzake. Kanpotikan guk ikusten duguna orain adibidez da, kanpotikan guk fokuan gaude. Nik ez sekula ez dut esango Euskadi salmentan dagoela, eta hori ez da egitea, baina bai egia da fokuan gaudela. Eta kanpotikan inbertsore askok, honea begira daude, gure enpresak oso lehiakorrak dialako, oso onak dialako, baina txikia dira. Eta erosteko aukera ikusten dute. Enpresa bati funtso horren bitartez, ahalbidetu dutza beste enpresa bat erostea. Eta horrela, merkatua zabaltzea. Azken finean, eurak Espainia mailan lanean zabiltzaten, eta enpresa hau erosiaz, orain nolabait Europa mailan ere saldu dezakete. Orduan, merkatua zabaltzen dute, produktu gehiago ere integratzen dituzte enpresan. Orduan, badaude, funtsak erabiltzeko moduak asko dira. Guk askotan ikusi dugu, kasu askotan, funtsa sartzen danean, batez ere enpresa txikitan, enpresa txiki eta hartainetan, enpresa barruan kriston aldaketa ematen da. Administrazio kontseilu bat montatzen da, informatikoki RP berria, ziberseguridadea, kudeaketa prozesuak, hainbat eta hainbat gauza hobetu egiten dira eta profesionalizatu egiten dira.